Datorren eguaztenean ekainaren 20an Bermeon ikasturte amaierako jaia ospatuko da eta bertan 3 eta 12 urte bitarteko 1400 ume eta gazte batuko dira. Bertan, pailasoak, dantzaldia, umentzako parkea eta zirko ikuskizuna izango da, berrikuntza modura, ume eta gazte guztiek bitzarekin gozatzeko aukera izango dute eguerdiko 12etan. Aurrek adinaren arabera hartuko dute parte eta haurreskuntzako 3 urtetik gorako umeek Tomasen abenturak 10 urte pailasoen ikuskizuna ikusteko aukera izango dute 10:30 Sagrado Corazon ikastetxean. Lehen hezkuntzako 1 eta 2 mailetako aurrek kantu kolore taldearen eskutik Far West dantzaldiarekin gozatzeko aukera izango dute, Bermeoko kafeantzokian goizeko 10ak eta 4 Lehen hezkuntzako 3 eta 4 mailetako neskamutientzat goizeko 10etatik aurrera umentzako parkea egongo da Lameran, bertan besteak beste, basket bunk, indiar txerrista, ipotxa, zezen mugikorra, pista amerikarra, giza futbolina eta rokodromoa izango dira. Lehen hezkuntzako 5 eta 6 mailetako gazteek, Zirika Zirkus taldearen eskutik, tren geltokia zirko ikuskizuna izango dute 10ak eta 4 San Francisco herri ikastetxean. Ondoren, hainbat mailatako ikasleak batu egingo dira 12etan, guztiak bitzarekin ondo pasatzeko. Jaia ez da goizean bakarrik amaituko, arratsaldeko 4etatik 7etara Lameran umeentzako parkea ere egongo da.